aldapa hauzelan igo, 8 ta 25, eta oraindik astiro, hemen nituen lagunek, iraundutela zankiro, ta hori gogoratzen dut, onan atorren aldiro. Jo bizitzak eman ditu, horren beste autogiro, guztiei musu bana, zegun eta zegiro. Institutoari kaixo, ezin da esan sarriro, ta poz handia izan da, agurtu izana berriro. Nera bezaroa geratu, zitzaidan korridorean, baina oroitzapen eder, asko ditut ondarean. Santo Tomas egunetan, zen giro pare gabean, arranku gauzaratamo, herri arteko sarean, eginiko lehen kontzentrak, ate sarrera parean, nola ez lehen musua, politenen aldarean, gaur berriro hemen nago, akaso uste kabean, bertxotan lehen aldiz egin, nuen leku berberean. Hemen igaro nituen, 6-7 urtez 4 urtaro, ta behin ona igo eta ni nostalgiko zeharo. Klaseko papelitotan, zenbat mezu den igaro, hormigoizko kantoietan, txantxataketan oparo. Ikasgelan egon baino, edo zer nuen nahiago, iaia bihurtzeraino, eskapismoaren mago. Ikastera gentozela, naizta esan sarri klaro, patioan ikasi nuen, gelatan baino gehiago.
faxisten kontra, sistema honen aurka. Aurrera, aurrera ekinez, goaz oinez, bidea eginez, zuzara irriaz.